Kantagintzan aipatu behar da Labegeri. Labegeri aurrekarik izan ziren, bakizu lehen otxoteak, abesbatzak eta loak bakarrik zeuden, eta orduan kantagintza oso molde mugatuan eta ertxian eta batez ere ematen zuen taldeka, abesbatzetan, eta baina modan jartzen hasten zen, eta hasia zen, roka hasia zen, eta pop eta kantautorena eta oitena, hemen etzeola olakorik, eta gainera gitarra bat hartzeaten gaizki ikusia zegoen. Baina bat-batean izan zen gitarra hartu, betiko moldean batetik kanta xumeak eginez musikaldetik, melodialdetik, kantatzeko manera aldetik, eta baita ere kezkak, arazoak, herriari zegozkionak, edo personalak, orduan imagina ezina zena, horiek ere kantatzen hasi zena, ura izan zen Michel Labegeri. Labegerin kantak hasi zian hemen modan jartzen, gugera Euskadiko oik. Eta horrek emozio handia sortu zuen. Gugera Euskadiko gazteri berria, Euskadi bakarra da, gure aberria. Eta ja famatua zen, egin zituen bi diska txiki, klandestinoki pasatzen ziren bestaldetik onat, eta jende guzia genuen, diska horiek ziren ikaragarrek, eta horrek sekulako zehaz kantatzen zuen Eusko Gudariak, eta Euskal Gudaria, eta Euskal Herri askatasuna, eta gauza batzuk garaietan oso imagina ezinak batez ere hegoaldean. Gazte gera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte, ez gaude konforme. Lourdes Oholtzaren gaine jartzen zenean, sinestezina da. Gaur egun ezin duzu irudikatu, entzuten baduzu diska, edo ikusten baduzu, uste duzu modu batekoa izanen zela, xalo-xalo kantatzen, eta zen elektrikoa zen. Jendea gelditzen zen zirrara batek zeharkatua. Irratzira lehengo eraman zuena ni izan, 75ko maiatzean, eta handik urrungo egunean hasi ginen ia emititzen. Egunak izango ziren kanta horietako bakoitza, dozena erdi bat aldiz emandakoak. Izan zen, eromena izan zen, Lourdesen. Eta zean kanta xotila zian, errex-errexak abesten dizut jauna, eta kantu horiek izugarrizko arrakasta izan zuten. Horiek garai hartan, onda median artean, usurbilen ere entzun egiten zuten, da nonbait Josean Hartzek entzuten zituen horiek eta harrituta zegoen. Eta urte hartako urriaren 13-rako bilera bat eskatu zuen, hementxe. Kafeteria hontantxe eskatu zuen. Eta Lourdeseko atzentzia nola usurbilgo mutil gazte batek nahi du zurekin da nerekin bilduta abar da Josean Hartzenek hemen ezautu nuen. Eta urriaren 13an bildu ginen, da han zerbait egin behar genuela han hasi ginen. Gero handik 15 egunera berriz, gurean azpitian bildu ginen, eta han berriz ere alkarri burua berotu genion, eta handik 3 astera bilera bat antolatu genuen Donostian. Barri Turriozko sotoan han bildu ginen. Lehenengo ez da, area eman genituen, bakoitzak eman behar genituen, konbidatu behar genuen jende pila bat. Eta ni konbidatu nituen, Julian Lekona Izpurutxon apaiz egoen ordurako, Schubert, Jose Luis Frantzesena konbidatu nuen, gero Mikel Zudupe konbidatu nuen, gero Imanol Urbieta pila bat, eta gero Benito Lertxundirenik konbidatu nuen. Laboak komentatu zian, biltzen ari gaituk, eta zerbait egiteko, kantaria, ni Barcelona nago, eta han ere bakizu elsetxe juzez hasi dire, eta zergatik ez aiz etortzen, eta baitzekien nire kezken berri eta hola, ezta? Eta orduan, hasi nintzen gero, ez Tokamairu izanen zen taldera hurbiltzen, lehenbiziko bilera eta oso informalak, oso anitzak, oso denetarikoak ez ziren bakarrik kantariak, orduan biltzen oso zabala zen, hasiera hartan oainikan definizioik gabekoa. Eta horrela, hasi ginen bilerak egiten, eta etorri izan jende pilo bat, gerora ez dienak musikariak izan, ez dira kantariak izan, baina bai izan dute zer esana eta zer egina sorreran. Behaltzan dinamizatu, bildu jendea, animatu, balditzak jarri, batek gaitasuna aukizezaken kantatzeko, baina igual ez zekan gaitasunik kanta bat sortzeko, baina musikari bat bazeon eskura, hori egin zezakena, hori zan pixka bat bildu
kapazidade guztiak, ez? Eta lanean jarri. Han bildu ginen Iturriozko soto horretan, da han jardun genuen hitz egiten, eta bueno, handik beste 15 egunera biltzekotan gelditu ginen, da bakoitzak eraman bertzuen izen bat, talde bat egin behar genuela eta izen bat. Bigarren bilerarako Donostian eraman genituen izenak. Baina ordurako Jose Anartzek gure etxetik eramana zuen Resurrezio Maria Azkueren liburu bat, Euskal Herriaren jakintza. Eta han irakurritako ipuin baten izena. Eta esan zuen nola, komentatu zuen zeakin, Jorge Oteizaen komentatu zuen, da fenomeno, ez doka mairu, fenomeno bonito, muy precioso, contra el maleficio del 3 eta ez da gizar. Arun zilola, eta orduan esan zuen, eta nik eraman dituen 3 izen, baina isildu egin dituen. Hain izen polita iruditu izaian, esan, kito, hause, eta denok hau batez onartu genuen. Ez Tokamairuren hastapenetik izan zen, batetik gure herri tradizioan zeuden baloreak, ondareak eta hori dena, ikasi, ikertu, geure ganatu, baina baita ere gaurkotu, gaurko molde eman, eta gero baita ere gaurko jendarteak eta gaurko munduak dauzkan arazonen aurrean, nola bizitzen genituen azaldu. Dana egin behar zen altxatu, sortu, egin. Eta alde horretatik begiratuta ezinbestekoa zen musikareala izatea. Eta orduan pensatu zen, pausoak eman behar dira. Orduan, Katalunian beti referentzia izan da guretzako. Bazeon ja el setze jutges, la nova cançó catalana. Raimon eta Pide la Serra eta hori denak. Orduan, hemen ere zehozein zitekela, horrelako zehoze. Ez Tokamairuren eta garai hartako Oteizarekin eta garatutako bidean ikuste dut askotan transmititzen da asalekua zeintzu ziren eta ze gauzakin ziren, baina ez da ongi behar bezala transmititzen muina, edukia. Eta da, hor garatu zela, inoiz ez bezala gure herrian, batetik garaikide izateko zea bat, gaitasun bat, oso garaikide ginen, hemen hortan. Kantagintzan zesanik ez, literaturan ere hasten ziren novelagintza berria bat, Txilardegi, Leturia eta beste novela batzukin, Saizar Vitoria, bere novelakin, beste novela, beste literatura mota bat, Lete bere poesiarekin, poesia espaziala eta experimentala egiten Jose Anton Artze, eta erabat garaikidea, hain garaikidea, hainik ere, gure inguru zabalean olakorik etzen egiten. Eta momentu berian kantatzen genuen Detroitko beltzen revoltaren alde kanta bat, ez kanta beltza, Xabier Letekin dako letra, Benitok ere kantatzen zuena, edo Vietnamgo gerla eta Goizuetako kanta, edo beste atarratzeko jauregian, ez? Ez kanta beltza, alperrik data, indarren kontra, jaso indarra. Eta horren ondorioa izan zen, Euskal Kanta Berria izenarekin azaldu zen lehendabiziko emanaldia, lehenbizi aurreneko egin zen Hernanin eta gero hori ja pompa handiagokin Victoria Eugenien. Prestatu genunean jaialdia, orain jarraikoa kantatu zuten, uste genuen dana zala monotonoa. Kantautoreak eta gitarra txiki eta bat. Pixka eta aspergarria izan diteke eta zehoze jarri beharko dugu pixka bat dina alaiagoa eta modan zeon La Chica Yeye irabazizulako Eurovisioko festivala. Eta orduan jarraikoak hasi zian, Arantxa, bakizu zein behar den? Zuk kantatzazu La Chica Yeye? Hauzteko monotonia hori. Zumenek, ze kantatuko nik, txika, nitze kanta hori gustatzen. Baina berdin dio, da adierazteko, hori, zeatik ez, euskeraz. Ensaiatu genuen, Zarautzen, 2 aldiz, eta gehon Victoria Eugeniara, La Chica Yeye. Eta, izan zen bombazo bat, La Chica Yeye euskeraz. Eta bai izan pixkat austentzuna festivalaren beste maila, ez, kantautorena, eta hola. Baina, gero, esatezu, egia da, momentu hartan hori kantatzea, zan esatea, euskerak denetarako balio du. Ez da, museo batean egon behar dut zehoze, erabili egin behar da. Hizkuntza bada, eta gure hizkuntza horrekin denetik egin dezakegu besteak bezalaxe. Eta hori egiten saiatu ziren.
oroitu behar dugu, erabat euskalgintza baztertuta zegoela, gainera haiek zirrikito bat edo beste uzten baldin bazuten, sistema uzten baldin bazuen, uzten zuen, ustez eta hilik zegoelako. Eta orduan, pixka dekoratibo, bersolaria bezala, eta hori ez. Gisa hortarat, dekoratibo gisa ez zuten beldurrik, baina konturatu ziren, hain zuzen, batez ere, estokamairurekin, musika kantariak eta kantagintza daukana hori delako, pixkoat zabaltzen delako segituan, eta orduan fenomeno sozial bat bilakatzen delako. Laboare adibide, da kanpoan egiten ari ziren mugimendu abanguardista horien repertorioak edo lan egiteko moduak euskerara ekarri. Eta horrek eman zion indarra kantugintzari eta antzerkiari eta garaiko gazteriak horrek emozionatu zuen. Zaharkitua zan hori zitzaion gustatzen. Garaiko gazteek beste zerbait behartzuten eta euskalgintzak eman egin zion. Erdaldunak zirenak ere euskalgintzara gerturatzeko aitzakia edo arrazoia izan zuten aurrera begirako ikuspegi horrekin. Eta nik uste horrek aldatu zuela zeharo gizartearen bizitzeko modu bat. Kantariak, jendek ezaki kantariak goten ziren urte bat, osorik debekatuta, ezin inun kantatu. Benito pasatu ditu 2 urte kantatu ezinik Bizkaian, Julen Lekuruanak berdin, horrela ibiltzen ginen, ez? Kantatzen izan Benito Lertzundi. Eta zeuden polizia kanpoan. Eta begiratzen, abese kantatzen zuen. Eta zeukaten estrofitas. Eta, porque usted canta una estrofa más. Ez dakiten zezaten zuten, baina una estrofa más. Osa, balimazian 5, pues igual kantatu zitun 6. Eta nola 6. hori, ez zuten behoiek hartuta, pues baita ere, pues multa. Asko debekatzen zuten garai hartan. Erreza zan debekatzea, eta dana zan canciones subversivas. 70 hamarkadan bizitutakoa izan zen errepika ezina, baina oso bestelakoa. Sekulako movimentua, beti bezala, ez zuen asko iraun, soziologikoki ere oso baldintzatuta geundelakoz, eta baina benetan, sozialki horrela bizitzea eta horrela transmititzea ez da hain erresa eta batez ere ez da hain komuna, zoritxarrez, ez da gertatzen. Eta hor meritua zen denena Euskal Herrian zegoen goze egarri ikaragarri bat. Eta hor danok konturatu ginen zerbait gehiago egin genezakeela. Bazegoen egarri hori landuta zegoen, prest zegoen, eta hori dena etorri zen egarria eta iturria bat egitera 70 hamarkadan. Tronpatzerik ez, bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelari. Konsolatzerik ez, denbora ez da luzea, ustelak lurpera bizitza dandiena, galtzea litzake galtzea dena.